Kaixo, Jon. Iepa, eguerdion, arratsaldeon. Hola. Zemur. Ondo. Bai. Eta kexatuko. Mila izakako itotzea batzuk lehenik eta behin. Zer? Bueno, Jon urtegi oiagoztu baba, Igual plazako jendeak esango du Jon urtegi bertso mundutik datoela, baina Jon urtegik ere egin ditu gauza gehiago, adibide segalaria zera, Bertsoa ja utzi xamarrak hau da, oan ja segan, erabat. Bueno, lehenengo bertsoa datogu, Bertsoa? Bai, bertsoan hasi ginen lehenengo bai. Eskolan esertzina, Kamele Mitxilena irakasle zenula, nola gogoratzen dituzu hasiera horiek? Bueno, beti izan dugu atentzioa bertsoak ez. Eta hasi ginen aukera eman ziguten, Anderrekin hasi ginen klasiak ematen, Ander Lizarraldekin, Egoia Karmelekin, estraeskolarra ez dela. Eta hasierak, bueno, ondo, ez da kexatuko, hartan de. Ondo hasi ginen, gustatzen zigun, gogoa jartzen genuen, asmatu gehiegi ez, bueno, ondo, gustoa. Bai, hasieran azkenean denian bezala, gauza berrian, ikasi arte bizka eta truku hartu arte, Eta nola izan zen plazetaka joateko pauso hori? Bueno, pausu izan duzen, eskolartekoan aukera ematen dute gaztetan, eta eskolartekotan atera ginen lehenengo aldiz, taldeka izaten zen. Atera ginen, kasualidadia hoez, finalea pasa ginen, ez genuen finalean oso papertxuku nahi, baina bueno. Finalea pasa ginen, final artekoa behintzat, lehendikan intakoa nik uste onden genula, finalea pasatzeko txartela hortu baldin bagenuen. Etzen nire lana bakarrik izan, beste 3 taldekide ere eukin ditun, da haike baute bere meritua. Meritua dakate, bertsolariak dakazuten meritua. Bueno, edo bertsotan aitzezeraten, no? Dakazen kristo meritua. Plazak, zu gazte zinen, horike gaztea zera, hogeita urte dituzu ez. Zu jatune, zerretibiok, lago gehieta mazazpikoak bera. Horita mazazpiko bai? Eta... Ona urtia. Osa polita bai. Bai, ala zaberko gu ez? Beteko polita eta puntua. Zer eman duzu bertsoak, nahiz eta ez errepide sendoa edo luzea egin. Zer eman bertsoak? Nik uste lagun arte bat. Azkenean bertsotan juntatzen ginen jendiakin lagun arte hoi. Azkenean apoio bat da jendiakin, bueno, beste toki guztietan bai lortzen da normalian. Baina, bai, nik uste apoio hoi, jende aurreko pausua ematea, igual horrek atzea gehiagotan hona hori izan du da, baina alare izan da kapaza aurre egiteko eta jende aurrean bai ateratzeko. Nik uste igual, lotxagabekeia, ez da, lotxagabekeia ez da, lotxat punto bat arte galtzia o lotxai aurre egiten jakitea. Egoerari aurre egiten. Bai. Azkenean plazan zaudenean denak zuri behira ez erresa izaten. Eta gauzak askotan komplikatetan dira, ez uniako harratzen buruan bertsuak gozea, orduan estutzen dira gauzak eta horrei aurre egiten, no? Eta zure kasuan gaztetasun batean nola erameten da tentsioi, betsoa bota hueko zilune hori tentsioi. Bueno, azkenean tentsioa nik uste plazan jende aurrean jarri ezkio beti dola. Azkenean reto bat, zure buruai erronka bat jartzen zunean beti do presioi, nahiz eta jendia egon behira hoez, zuk erronka bat jarri ezkio zure buruai beti do tensioi, alden ondorein naizulako. Eta isilunean azkenean zaude zure munduan pixkat, isilunia egon, soinua egon, zure munduan zaude, eta igual ez za horren beste konturatzen, ez za konstiente.
Pixkat burua altxo eta ja Bai. zeratzen arte. Honei behintzat sensazio horiek. Zure burua gaian dago, ez? Bai, azkenean bueltaka, nondik heldu, ni ez bertxotan hona nazelako baina, bueno, bai, pixkat buelta batzuk ematen nondikan jo, bertxua nola bideratu, errimak, dila, bukaerak, azkenean gauza bat esente daude pentsatu horrek. Jon ingenierista esan behar benun baino ez dut hanka ezagatu nahi, baina nunitazulan eta zer ikasi uste du. Kasi nun mekatronika. Mekatronika deitzen zaio, baina, bueno, garai batean mantenimentua eta montajea zena. Hori ikasi nun Domoskon, batxillerra inda gero, bueno, ikasketa basikoako batxiller arte inun, eta gero ja espezifikoago mekatronika inun, eta praktika egin dituen 5 resorden, zuatzun, eta hor, praktika egin ditunetik hortxe. Zergatik egabak izan mekatronika ikastea. Bueno, azkenean gauza asko barajatu nituen, ikusi nituen, ibili nintzen makin batea eta bestea eskola bat ikusi, beste bat ikusi, grado bat bestia, eta gehiena tiratzen zian hori zen. Delako bat desmontatu, bestea montatu, gustatzen hori bai saltsa nahitzia, eskuak zikintzia, hori nik uste alde hortatik, zen duzela aukera da. Zure eguneko portasuna bizia emango duzu lanak, ez? Bai, bueno, eman okendu. Azkenean ordu asko kentzen du, beste gauzatuk egiteko betikoa. Gauzat inberra do, lana inberra do si-o-si, eta gero beste gauzatako denbua falta da, eta, bueno, lanik bere, beste gauza asko ez da egiteik gana, así que... Gauza bat kontatu behar duzu, hauten okerez banago txapelduna izan zea xega. Bigarren. Bigarren. Gipuzkoakoan bigarren. Bueno, eta da gutxi, Zemusko esperientzia ze niemen gako bat dakazion gako batera irikinaz. Eta ogeu banago esan, baina esperientziak pentsatzen zenuna baina ez bete zure sentsazioa, ez? Ez, azkenean Gipuzkoako txapelketa hortan, ez dakit, aurten bai motivazio gutxikin bezala, lehen urtean motivatuta nintzen, oan dela bi finaleta sartu nintzelako lehenengo aldiz. Eta lehen urtean bai motivatuta nintzen, baina koronavirusan asuntuakin, konfinamentua eta bata beste, azkenean paroi handia izan duzen, udarran etzen txapelketa ikin, etzen ezer egin kasi, exhibizio bat beste, baina motivazio gabe entrenatzeko, eta aurten motivazio gutxikin, gero bai jende gutxi apuntatu ginen, motivazio gutxikin horren entrenamentuak bai igual intut, entrenatu nahi, baina ez igual ber bezala o komeni bezala. Eta orduan sensazioak izan duzien txarrak, hasieratik bukaeraraino, sufritzen. Emaitza etzen horren txarra izan, baina sensazioa behintzat txarrak izan duzien. Bueno, baina ikusiko dugu Jonategi xegan hauerantzean jarraituko zu. Bai, segi berko gu, ez? Horren besteko lanak hartzen dugu eta segi berko gu. Askotan izaten, burutik pasatzen da, alde bate utzi eta zure gauzatako, kapritxotako bakarrikan hartu denbora, azkenean iaia egunero ez urte guztian, urtean parte handi batian kasi egunero entrenatzen nahiga, horrei behira lanetik eta entrenatzea, bai buruantzako ere, gorputantzako nekagarria bezala buruantzako ere bai. Baina, xegak ere apogutatuko ez dizu. Bai, dudik gabe. Eta xegak azkenean, bertxotan esan duzala lagun artia eta apoi hori, dudik gabe. Hori asko baloratzen da, atzetik dagoen jende pila hori zuri laguntzen erabat, batez etxekuak, kriston merituak eta laguntatzen, eta ateak, entrenatzen behak inaitzenaz, aita ibili zen segan, eta osabare bai, entrenatzen ateak inibiltzen orduan. Haik aguantatzen zuen guztia, nik aguantatzen jo behar baina Altuta eman hori. Bai, dudik gabe. Esango jazu eurien eskeguenik gazteanak, nire baina. Hogeita laguntzen ditugu baino.
egin dituzu gauzak eta jarraituko duzu egiten bai. Nahi genuke behintzat, nahi genuke segi. Nola baloratzen duzu orain egoteko egindako errepidea hau da bertsolaritza zera eta mekatronika batuta, nahastuta, nola baloratzen duzu egindako bidea? Bueno, ez esango denean kriston makina izan duna zen ikan, eta ez da gutxi jore. Bueno, bertxotan ez onaena izan du para nada. Bueno, gure zea hori utzi dugu, gustatzi dugu, handik ez dut jarraitzen bertxotan. Bueno, bertxo munduak kanpotik badare pixka jarraitzen dugu, afizio hori ez dut galdu. Ikusle moduan, Bai, bueno, ikusle moduan bai joan ez horremesteko aukera ikan. Bueno, ikusle moduan, bai, esango dugu baietz, ikusle moduan. Bueno, bertsoa azkenean beti lanian bai txistuka bertso zarran doinuak, beti holako zeakin. Bertsoan afizio hori ez dut galdu eta ez dut uste behin galduko duten ikan. Eta, mekatronikatik lan zeatik esan nuke enozelak jatzeko 20 urtekin lanian hasi eta 24 handikan lanian ozelako. Gaur egun gaina doan egoerakin eta oan ikusten den egoera horrekin. Enoak jatzeko, alde hortatik behintzat. Eta segan, indugu ez dugu paper txarrain, nik uste hobia egin genezaken, igual bai. Oan digan batxu urte batzuk aurretik eta, zego egiten dugu. Eta, gauzen ofizioak alde batera utzi eta zer egiten dugu gainak edo zer gustatzen zezu zure denbora librean egitea. Bueno, denbora librea ez dugu asko eukitzen, nahi bine gutxi jo. Txiki horretan. Denbora tartetik egiten, gustatzen hau eizea juten naz, eiztaria nazela ez dut esango, eta eiztaria gehizatzen du nik ez. Guain daga gaia, guian gaude. Guan hasiko da. Gogoakin horrazteko eta azkenean txakurrak jut, txakurrakin mendira, neskakin egon, lagunakin, inguruko jendiakin disfrutatu, eta gutxi gehiago, kirola egitea. Nire ofizio segatik aparte ere bai, beste kirola egitea bizikleta o mendira, gustatzen hau kirola egitea ere bai, eta saltxerua nola nazet. Bai, bizatxego juntatuko gara. Jon, eskerretzen dizugu momentua oparitzea. Plazer bada. Mila esker etortzea gaite. Zuri. Bilateko diego, musu eta gure ikuslea. Gure jende, agur. Bueno, jo.